Mutilak horrela egotea, ez da? Normala dela mutilak horrela egotea, ez gora espera ezin dute egin, eta hemen motibatzea oso zaila da. Ja kontxa pasatu da, puestua segurua daukagu, eta motibatzea oso zaila da. Ja ikusten da, entrenamentutan benetan, ja jendeak oporrak hartu nahi ditu, eta oso motivazio oso zaila da, momentu honetan. Bihar azken estropada amaitzen denean 19. San Miguel Ligakoa, zorionak eman bertzaizkizkile hauei, mutilei, zuei, eta taldeko gainontzeko guztiei. Mutila beri, sombreroak entzeko temporada egin dute, eta zorionak bakarrik ez dakit. Izte gutxi dala zorionak bakarrik batia. Zue talde gaztea eta indartsua. Bai, gaztea eta indartsua, eta datorren urtean uste gaztio izango da. Erki, eskerrik asko zei ondo, eta... Bale, eskerrik asko zueri. Arraunlariek koldo amaituko dituzte lanak, baina San Pedroko agintariek ez, jakina baita Aitor Baldak utzi egingo duela, txeden hartu nahi du, entrenatzaile bila badabiltza, zurrumurruak ere batera eta bestera, eta Joseba Fernandezi, Pasaido Nibaneko eta Castroko arraunlariari, eskaintza egin omen diete, baina ez du onartu Joseba Fernandezek, eta hortxe ibiliko dira. Estropada buru Urdaibai, Orio 2 segundora, uneren batean Castro, parekatu zaio Urdaibairi, baina orain ontzi bat atzetik da Castro, eta 3 bat ontzira San Pedro, laugarren tokian, eta behin-behineko sailkapenean, GPS-ak dionez, Urdaibai aurreneko tokian, baina kontuz, ia lan erditan, Zarautz bigarren izango litzateke, segundo batera, eta Pedreña 3. Oriorekin berdinduta. Estropada bikaina egin zuen joan zen igandean Oriok Donostiako bandera, Arantza nolabaitere atera zuen aurreneko jardunaldian. 24 segundora sailkatu baizen, Ibon Gaztainaz Piperak esan zigun, 4 minutu txoro, 4 minutu txar izan zituztela, eta antxe aukera guztia galdu bitxia da, baina lehenengo jardunaldian kanporako anila luze osoan aurretik ibili ziren, eta bigarren jardunaldian 2 luze aurretik, baina 3 luze aurretik egin, eta azkenean 20 segundora bigarren eta bandera galdu. Bai, eta parekotasuna ondila nik uste ikusten nahi gela denboraldi osoan, eta Donostiko estropadetan ere hori, hortaz hor 2 minutuko tartea 3-lauekoa txarra izan ezkeo, besteak ez dute barkatzen, eta horrelako jetxialdi bat edo utzunaldi bat zai egoten dira beste taldeak aurre egiteko, hemen ikusten dena etxeko zalegoan bultzadakin eta Urdaibai dela burua mantentzen dutena, eta tarteka bigarren leku horretako pixkat aldatu egiten direla, batzutan Orio, bestean Castro, baina Urdaibaik gutxigatik bare beti burua eusten, ez? Luze amaiera bikaina egin du Urdaibaik oso ona, eta alde area gautu egin du gainera, 3-4 segunduz atzeratu baitu Orio, Urdaibai 9 eta 58 4 segundora Orio, 4 segundora Castro bera ere, 3. tokian, eta nahiko lan bat dute hor San Pedro tarrek, maniobra zabal xamarra, 13 segundora 4. San Pedro, behin-behineko sailkapenean, une honetan San Pedro 7. litzateke, aurrena Urdaibai, 2. Orio, 3. Castro, denbora guztia kontutan hartuta, Zarautz 4. baina 2. luzeko 2. zati horretan begira zer gertatu den. Urdaibai eta Zarautz parekatuta zeudela esan dugu, eta zati horretan, hau da, 2 minuta erdian gutxi gora bera, 9 segundo atera dizkio, Urdaibai Zarautzi beste 8 alegia, denera 9. Urdaibai badakigu, talde indartsua dela, eta pixka bat rekuperatu nahiko dute Donostian gertatutako ustegabe horretan, eta dudarik gabe hemen etxean eta bezalegoan aurrean, eta zailkapeneko 5 puntu horiek Castrorekiko diferentzi hori mantendu inberko dute, eta estropada guzi-guzitan dago ze jokatua eta zertaz borrokatua, ez? Eta gaur Orioko ordezkari Ramon Alkain dugu, hemen motiborik ez duzu ikaragarri urduri egoteko, baina estropada on bat egitea, Donostiko bigarren jardunaldian egintzen duten bezala, garrantzitsua litzateke gaur ere. Gaur garrantzitsua da alda papelik honen aitea ikusitako bigarrengo egunien kotxaz egin duen, ez? Gai ginean, talderoa egin duen, arroneko egunen suerte txarra egin duen, baina guandikan bi estropak elitzen dira eta gu txukun egitea beti bezala. Eta txukun egiten ari zarete, urruti egietza dute, gertuxeago nahi. Gure irazin egoen dugu ez, bentajak egiokin, baina beste biak oso horari gogorra dira, guain arteala demostratu dute, arron eta bigarren zerbetek ati daude, dugu saietuko, pixkat urreatzen da bigarren egun lortzen dugun, arron ez bada. Azken estropadak ikusita eta gaur eta bihar ondo xamar aritu ezkero, negua motzagoa izango da.
Bai, hala izaten da, ez? Urte guztia jartzen ze hor maderikatzen azkeneko bi estropak gelditzen dira, eta ja behaiek gogoin daude bi estropa hauek bukaitu, aldan txukulina bukatu, hirurango postoi heldu, eta bueno, ja bakazio pixkat, aber pare bat hilabete hola zaitzen dira pixkat, egun berriro hasi baino leheno. Lariek bukatzeko gogoa dute zuek ere bai? Guk arazo txiki bat dakau, gu beti izaten deu, heldua bukatzen duten garaian, 70 bat ume azten dira atzetikan, orduan jarraipena segitu gara dago, gu urte oso izaten dugu. Segi balanean. Ba, eskarrik asko. Eskerrik asko zuri. Orioko aztegia indarrean da bai. Hor dira Urdaibaikoak, lehenengo tokian estropada utzi nahian, liga erabakita utzi nahi dute, Gou Bizkaia ontzirakoaz. Asier Arego gaur patroi, baina badator Castro ere, 6 segundo atzetik ibili da Castro, ontzi batera orain, bigarren, Orio atzean geratzen ari da 5 segundora, eta San Pedro zer esanik ez. Atzo, Patxi Bilbao berak alaxe esan zigun, eta etxean irabazten baldin badugu, guri aurtengo liga kentzea zaila izango da, Patxi Bilbaok hala esan zuen, badakite eta Portugaleiteko estropa eremua beti dela arriskutsua. Zezketa txarren bat, tarteko bigarren txandako ere tartean sarlitezke, eta gora berak izatea edo ez beharren bat izatea errezago izaten da Portugaleten, hemen baino estropada eremu fidagarriagoa dau, alde horretatik, eta berak hala esan zuen. Hor da Iker Jimeno, Castroko patroia. Biru segundora Castro, Laura Orio, 16 segundora San Pedro, estropada utzi ezinik.